Duela gutxi iragarki bat agertu zitzaidan YouTubeen. Bi adineko emakume zeuden sauna batean eserita eta batak besteari esaten zion. Ez zaitu izutzen albistegietan agertzen diren okupen asuntoak? Besteak, erabat erlajatuta eta poz aurpegiarekin erantzun zion. Ez. Momentu horretan pentsatu nuen, bazen garaia, azkenean iragarki bat albistegietako okupen asuntoaz barri egiten duena. Iragarkiaren hurrengo eszenan, ordea, sorpresa hartu nuen. Okupazioaren aurkako prosegura alarmak zure etxeari ematen dion segurtasuna zuri ere ematen dizu, zioen ahots batek. Hasierara bueltatu nuen iragarkiaren bideoa, mezua justo kontrakoa zela ulertarazi zidan hura antzeman nahian. Gakoa ez zen saunako bigarren emakumeak ez erantzun izana, baizik eta lehenengoak espreski esan zuela albistegietako okupen asuntoa, asmatutako kontua balitz bezala. Kaixo, ongi etorriak Aterpe saiora, gaur okupazioaz mintzatuko gara eta desokupaz ere bai. Horretarako bi gonbidatu ekarri ditugu, Jaime Iribarren, Lab Sindikatuko Ekintza Sozialeko Nafarroko arduraduna, ongi etorri. Eta Aratza Estonba, abokatua eta AKBko kidea, ongi etorri. Mila esker. Hasieran entzun dugun bezala ez, okupazioaren inguruko estalduran, ez, desproportzio bat dago komunikabideetan. Orduan, okupazioan sartu baino lehenago gustatuko litzaidake zuen iritzia jakitea eta baita ere zuei nola heltzen zaizuen desproportzio hura eta zabaltzen diren mezuak edabidetan zehar gai honen inguruan. Bai, bueno. Dale. Ni ez naiz espertua ere okupazioan inguruan, ni beti bizitzan dudana da, historikoki dudan okupazioaren inguruko zera ez, ideia hori, non garai batean duela markada batzuk, ekintza politiko bat zen, non okupan mugimenduak edo, esan dezagun, bilatzen zituen utzik zeuden etxeak, lokalak, eta bihurtzen zituzten jarduera politiko, soziopolitiko bat garatzeko aukera batean, behin eskuratuta, konponduta eta bar, baita, benetan olako etxe bizitzaren beharra zuen jendeak ere aukera izaten zuen etxe bat bizitzeko, eskuratzeko, eta bar, ez? Nik uste dut gaur egun horrelako beharrak eta horrelako okupazioak egongo direla, baina askotan edabideetan entzuten ditugun
okupa horiek ez dira okupak. Pertsona horiek dira maizterrak. Zera ez, alokairuan mugagabe igo diren egoera honetan, alokairuari aurre egiteko aukera ez dutenak, eta dira, alokairu oso altuak ordaintzeko aukera ez duten maizterrak, ez okupak. Nik uste dut ez dela beharrezkoa ez da ere honetan aditua izateko ez jasotzeko horrelako mezuak, zen etengabe jasotzen ditugu eta ekintza sozialetik ere ziur nago ez harreman asko izango duzuela horrelako mugimenduekin edo horrelako bestelako mugimenduekin, ez? Eta hortik nik uste dut ikuspegia garrantzitsua dela ere, ez? Heltzen zaiguna, baino zuk aratz segurenik izango duzu harreman estuagoa honekin eta jakin nahiko nuke zure posiziotik ez nola bizi duzun fenomeno hau guztia. Nire posizioa oso komplexua da. Nik uste dut oso zaila dela Euskal Herrian bizita inork benetan okupazioa kriminalizatzea eta bestela uste dut arazo serio badaukagula. Euskal Herriaren historian momentu batean edo bestean guztiok izan gara okupa. Guztiok egon gara gaztetxe batetan, guztiok egon gara etxe okupatu batetan lo egiten, norbaiten jaietara joan geralako norabait eta norbaitek etxerik digulako, beraz uste dut nahiko hipokrita dela okupazioa kriminalizatzea Euskal Herrian. Beste lekuetan ere bai, baina Euskal Herriari dagokionez, ez? Hori batetik. Eta gero abokatu gisa ni asko haserretzen nau. Asko haserretzen nau gezur evidente bat jartzen dutelako mahai gainean, eta batzuetan frustraziotik esaten hostia, eta hori ezin dugu bueltarik eman. Ze, ez da egia pertsona bat ogia erostera joan eta etxean sartuko zaizkionak okupak direla, hori ez da egia. Okupazioa ezagutzen duen edonork badaki pertsona batek etxe bat okupatzea erabakitzen duenean, edo erabakitzen duenerako, edo egiten duenerako, hilabetetako prozesu bat bizi izan duela, jakiteko benetan etxe hori hutsik dagoela, hori hasteko, gero askotan ikusten dute ea etxe hori norbanako partikular batena den, edo enpresa handi batena, hau da, hor autu politikoak ere badaude guzti horretan. Eta esaten dutenean, ni ogia erostera joan naiz eta etxean sartu zaizkit, horiek ez dira okupak, hori beste delitua da. Eta hor, kaltetzen den ondasuna beste bat da. Orduan, bi zera horietatik. Hor, kriminalizazioare begira, lehen aipatu zunean, okupazioaren nola bizi duzun, gogoratzen naiz, auzoan, izan genuen, Azora funtsputrea, hor daukagu, kriston movida daukagu, eta bazeuden batzuk prezioa izugarri igoziotenak, ez zietenak kontratua berritu nahi, kontratu berri bat egiteko asmoz, eta IPC-az aparte, beste prezio bat abiatzeko hasieratik, eta erabaki zuten ez ordaintzea. Egon 7-8 hilabetez ordaindu gabe. Eta galdetu zidaten da, eta orain ze pasatzen da, orain txezate okupak. Zer? Bai, okupak zenate, jazta. Ez dizuete kontratua berritu, Azorak botan nahi zaituzte, zuek esate zute, ez dutela ordainduko, eta de facto okupa zaudete. Eta handik bi astetara etorri ziren da, asumitu dugu okupak gerala, oso ondo. Eta horregon zidan, 7-8 hilabete, alokairurik ordaindu gabe, beste etxe bat bilatu zuten, hori alokairu ordainduta, eta Azorak demanda bat sartu ziren, zortzituzten alokairu horiek kobratu asmoz, baina azkenean demandak ez zuen aurre egin. Beraz, 8 hilabete okupa egon ziren, 9.000 euro baino gehiago aurreztu zituzten, eta beida, aukera bada. Horrelako ekimenekin zuek ere erakusten duzue badagola ez bakarrik eskuinak egiten duen bezala okupazioari aurre egiteko aukera bat, ez izango litzatekena momentu honetan desokupa edo horrelako beste enpresa batzuk, ez? Baizik eta ezkerretik edo okupazioaren mugimendutik badagoela ere horrelako beste proposamenei aurre egiteko, ez? Edo kontra egiteko aukera, eta zuek preziski izan zenuten bizipen bat eta auzi bat desokuparen kontura, orduan konta iguzu pixka bat nolakoa izan zenura. Bai, desokuparekin bat izan dugu, eta gero horrelako beste batekin beste bat, baina bai, kasu zehatz batetan, protesta bat soralu zen, ainara neko sonatua izan zen bere garaian,
eta hor protestan zegoen jendeak, desokupakoak bota egin zituen, polizia tartean jarri zen, desokupakoak defendatuz, eta giro horretan poliziak pertsona bat identifikatu zuen, eta prozedura nahiko laburra izan zen, egia esan, baino kuriosoa, ikusi genuelako nola poliziak bapatean, jende baten protesta baten aurrean, hasi zen, jende horrek hasi zela desokupakoen kontra harriak botatzen, erasotzen, nire bulegora joan nintzen esan, hemen digutxia bazokak azalduko zaizkigu. Karo, poliziak etzekiena da, ordurako bideo bat aurkeztu genuela, non agertzen zen jendea protesta normal batean, eta epaiak ikusita poliziaren hankasartzea, esan jazta. Bertan bera itxiko dugu asuntoa, eta asuntoa itxita dago, eta de hecho, ez dago recurso posibleek hori. Eta gero bestea ere bada, horre Donostian, egia auzoan, batzuk etxe bate okupatzera sartu ziren, eta desokupa edo antzeko bat bidali zuten. Eta naiz eta argazkiak genituen mehatxatzera joan ziren bi pertsona horiena, epaiak bai agindu zion poliziari, identifikatzeko pertsona horiek, are gehiago agindua bitan edo hirutan berretsi zuen, eta poliziak esan du ezin dituela identifikatu bi pertsona horiek, bai, posible da, eta horregin bartzaio. Aipatu duzu ez soilik hemen desokupa, baizik, baita ere zaku berean sartu duzu polizia. Kasu honetan, ez da kasu bakarra okupazioaren mugimenduan poliziak ere babespen hori eskintzen duena, baina kasu honetan areta larriagoa da, zen kasu guztietan izaten da pertsona oso egoera zaurgarrian dauden pertsonei oldarraldi bat babesteko edo dena desokupak egiten duena, eta kasu honetan polizia hor zaku berean sartu genezak, ezta? Bai, eta ez da kasualitatea gainera une honetan ematea gero eta gehiago, edo ezagutzea gero eta gehiago horrelako mugimenduak, gero eragileak, deno dakigu atzetik egile zinen patronalaren defendatzaileak direla, gainera negozioa eginez, pobreen kontra eragiten. Mugimendu parapolizialak dira, ezaguna da subsindikatuarekin duten harreman estua, eta azkenean beldurra eta bortizkiriaren bitartez negozioa egiten duten, bat ere zilegia ez den negozioa, ez da. Gainera hori, eliteak defendituz eta pobreen kontra. Orduan, ez da asko azaldu behar, eskun muitorreko interesei erantzuten dietela, eta patronal zehatz bati, eta negozio egiteko nahia duten merkatua, bere horretan eta aldatu gabe, jabetza pribatuaren aldeko defendatzaileak dira, eta beraz, nik uste dut, argi eta garbi, egungo egoerarekin ados ez gaudenen etxaiak direla. Argi dago interes horiek defendatzen dituztela, eta ikusita sindikatu polizialak ere bai oso prest daudela horrelako lana egiteko, baina egiten zelako bermea du desokupak egiten duen lana egiteko legalki? Hori da, galdera. Karo, azkenean, nik uste dut, ezin dugula ere ulertu, Jaimek ere azaldu du ez, azkenean hor badago lotura bat, poliziaren artean, jabeen artean, burgesiaren artean, komunikabideak, borroka ideologikoa ere egiten dute. Orduan badago lotura bat, eta sistema judiziala eta legala ezin dugu estruktura horretatik aparte utzi. Orduan, bermea dute azkenean pixkanaka barneratzen ari delako okupazioa gauza oso arriskutsu badela eta gure ongizatea arriskuan dagoela, izugarrizko beldurra edatuta dago, etorriko zaizkigulako okupagaiztoak eta punto suspentsioak, eta zer? Ja. Zer gertatuko da? Ez da ezer gertatuko. Hori da gakoa, baina beldurra sartu digute eta gauza irreal horietan. Orduan, horrek ahalbidetzen du azkenean ere salbuespenezko legei bat.
momentu honetan badaude hainbat prozedura irekita nun etxebizitza sindikatuak eta dabiltzanak eta horrela antolakunde kriminal izendatu nahi dituzten. Audientzia Nazionalera iritsi zen Kataluniako kasuren bat. Ez du aurrera egin, baino kontuz. Claro, baino ifrentzua, ez? Hau da, honek ez du esan nahi duten guztia egin dezaketela, eta guk ere badaukagu aurrera egiteko aukera. Azkenean, gure bete beharra ere badelako kalean eta epaitegietan, azkenean lotuta dauden bi eremu direlako, salatzeko, azkenean beraiek mehatxu delituak egite dituztelako, koakzioak egite dituztelako, erasoak egite dituztelako, kalteak egite dituztelako, beraien jarduteko modua azkenean oso mugan dago, edo oso mugan dagoela kokatzen dute, duela gutxi ikusi nuen zestan egin zuten horrelako reportai bat, beti ere mugan ez, muga zerkatu egiten dute. Hau da, pertsona bat zure etxeko atarian jartzea, txakur batekin, telepizza deitze duzunean, edo hori ez, etxea eramango izutenean janaria, azkenean ezin dezulako atera, erosketak egitera, ez sartzen ustera, hori pixka bat delitua izan daiteke, igual, pixka bat. Orduan, gakoa da... Jakin gabe asko legearen inguruan, ez? Bai, dena delakoagatik norbaiti jaten ez ustea, agian delitua izan daiteke. Guazen saiatzera, agian, aipaile batek, guztiek ez, baina agian batek arrazoi emango dizu eta behintzat hor daukazu helduleku bat. Eta nik uste dut, ez dakitzen dezun eritzia, baina nik uste dut, askotan guk daukagula barneratua, edo hain barneratua diskurtso hori nun guri ere kostatu egiten zaigun eta konplejua sortzen zaigun ateratzen dezaten, hemen legez kanpokoak zuezeate, Osea, azkenean, etxe bizitzaz ari gera, oinarrizko behar batetaz ari gera. Orduan, zer den gaientzen dena, etxe izateko eskubidea edo bereekin negozioa egiteko eskubidea? Hor dago, koska ez, nire ustez. Etxe bizitza, oinarrizko eskubide bat bezala, ulertzen badugu guztiok horrela dela izan da ere, praktikan ez da horrela. Merkatuarekin edo merkatua dituen interesen araberako lotura zuzena du eta urteak daramatzagu jasotzen, jabetzan dagoela etorkizuna, alokairuan bizitzeak dirua botatzea dela, eta horretarako prestatuta dago sistema guztia, negozioa egiteko oinarrizko eskubide bat den gai batekin edo ongizate batek, etxe bizitzarekin, kasu honetan, ez? Horregatik existitzen dira horrelako taldeak. Azkenean, sistema beraren defentsan lehenengo soldaduak dira, ez? Baina trampa hor dago, edo tramparen gako nagusia hor dago. Jabetzaren inguruko pedagogia desmontatu beharra dago, esateko langileoi ez zaigula interesatzen hipoteka baten esklabo izatea, ez zaigula interesatzen ez dugu zergatik egon behar edo dedikatu behar gure bizitza laboral guztian jasotzen dugun diruaren parte handi bat, erdia batzutan, ez dugula zergatik bediratu behar etxe bizitzara. Diru hori behar dugula bizi baldintza duin batzuetan bizitzeko eta etxe bizitzarena eskubidea baldin bada, beste modu, etxe bizitzaren politika beste modu batez antolatu beharra dagoela. Eta horren inguruan, jakina, esan barra dago ere, beraiek antolatuta baldin badaude, guk ere antolatzeko eskubidea dugula. Eta gu behintzat horregatik sartu gara saltsa honetan, ez? Ikusten dugulako bizitza kapitalaren arteko talka nabari horretan antolatu beharra dagoela ere lantzentruetatik haratago dauden eremu sozial horietan, eta hor dagoela etorkizuna uste dugu. Osea, antolakuntzan aurre egin diezaiogun egilezin patronalari, hain zen ere patronal bera delako eremu produktiboan eta eremu sozialetan direnak, ez da. Bai, irakurketa hori nik uste dut egiazkoena dela, baina askotan ez dugu irakurketa horretara jotzen eta geratzen gara kanpoko itxurarekin ez eta okupazioa eta etxea okupatu didate eta halakoak eta horrelakoak dira jasotzen ditugun mezuak. Orduan ikusiko dugu kaleetan erlazionatzen duten etxe bizitzaren arazoekin edo ez eta horretarako aterako gara kalera eta ikusiko ditugu kale hotxak.
Eztabaidagarria, bai, azkenean pentsatzen dut pribatuak diren edo enpresa pribatuen alde jokatzen duen zerbait dela. Bueno, eztabaidagarria. Osea, egia da orain asko entzuten dela, baina niretzako dira fascista batzuk. Bai, eztabaidagarria. Bueno, guk hemen bizitzen gara orain. Eta pixka bat beldurrarekin sartu ginen. Azkenean beste enpresa bat da, ez? Eta pentsatzen dut multinazionalak eta horrelakoak dirua dagoela baien atzean azkenean, ez? Uste dut horrelako enpresa ditu albazaio, desagerrarazi beharko liratezkela. Uste dut nahiko, ikusi dudana telebistan eta dela da, Iruñan nik horrelakoak ez ditut ikusi, baina nahiko agresiboak direla ematen du, ez? Azkenean mundu hortako gizonak dira, ez? Eta, nik uste nahiko jarrera horrelakoa dutela, ez? Ez. Osea, esan bezala dira forma superviolentoak, totalmente fascistak, oso komponente arrazista eta klasistekin, eta gogor egin behar da horien kontra. Ez, egia esan ez dakit zenolako prozedimentua edo izaten duten. Ilegalitatearen oso mugan egongo direla uste dut. Laguntza hartzen dute poliziaren ordenetin eta daukate abogado bat. Dela bastante eztabaidagarria abogado hori. Aterpean bueltan gara berriz ere eta ikusi dugunagatik iritzi anitzak daude, baino bation batek baino gehiagok erlazionatu du etxebizitzaren arazoarekin, zen azken finean, zuk Jaime, zuk aipatu bezala, hori da dagoena honen atzean, eta askotan sartu gara zuk ere aipatu duzu Aratz, marko diskurtsibo batetan, edo eztabaida marko batetan, non eskuimuturrak agintzen duen, eta ez gara hortik ateratzen, nola irten marko horretatik, nora jo? Antolakuntza eta borroka, uste errezeta klasikoa dela herri honetan, eta badaude esperientziak, eta indarra hartzen ari da, eta nik uste hori dela. Uste asko eztabaidatu behar dela honen inguruan. Hitz egin, eztabaidatu eta dauden beldurre horiek nolabait usatu pedagogia politikoa, eta jakin gauza batzuk neurrian ulertuz gero bestelako modu batean aurre egin dezakegula. Ez erori beldurraren diskurtso horretan, eta ez utzi gure burua kriminalizatzen. Galetuko dizuet aurre egiteko lan horretan, nola egiten duzuen lan bakoitzak zuen esparrutik ez, sindikalgintzatik eta lab sindikatuak nola egiten duen lan, eta akabek ere nola egiten duen lan, edo abokatutzaren mundutik ere nola egin diezaiok egun aurre etxebizitzaren arazoari, ez bakarrik okupazioaren kontu honi, baizik eta etxebizitzaren arazoari. Guk espazio berri bat habilitatu dugu, eskaini egin diogu afiliazioari bi helburuekin. Alde batetik, alor honetan, etxebizitzaren alorrean beharrezkoa ikusten dugulako ekintza sindikala antolatzeko, eta bestetik, aholkularitza kolektiboa ere antola dezagun, asanblada baten bitartez, beharrezkoa denean kasuak egon badaudelako, gero eta gehiago zoritzarrez, gehien bat alokairuarekin lotutakoak dira. Jakina, 400 euro ordaintzen baldin bazaude, naiz eta lan bat izan, batean, egun batetik bestera, ordaindu behar baldin dituzu 1000 euro alokairuan, arazo badaukazu. Lotuta, gainera, hain zuzen ere, zure diru sarrerekin arazo bat, eta gainera oso arazo potoloa. Badakigu, horrelako egoratan dagoen jendeak gero ez dituela aukera berdinak bere lantegian hartatzen direnean borrokatzeko beharrak greba bat egiteko, oso baldintzatuta dago. Zan nahi dut oso beharrezkoa ikusten dugu eremu honetan antolatzea bi helburu nagusi horiekin. Ekintza sindikal antolatu etxebizitzaren eremuan eta aholkularitza kolektiboa ere antolatu arazoa ez delako arazo individual bat, arazo estrukturala da, eta arazo estrukturala den heinean erantzun kolektibo bat eman beharra dago.
Bai, gure papera, nik uste, hor, aprobetxatuz, bai jendartera nahiko nukela helarazi kritika bat azkenean jotzen delako asko abokatuarekiko dependentziarekiko. Eta gakoa, justu ere beste aldean dago. Asanblada, kolektiboa, borroka, antolakuntza, hor dago. Abokatuek izan behar duguna da tresna bat. Eta gure formakuntza, gure buruak jarri behar ditu gain justu ere antolakuntza eta borroka horren zerbitzura. Oda, lehen lerroan egon behar duena langile klasea da. Eta gure funtzioa da laguntza ematea berden eremuan. Hori batetik, gero bestetik, pedagogia juridikoa ere egitea badagokigu, hau da, pixka bat ere deskriminalizazio horretan, hau da, zeintzu diren, jendeari esatea, maitia, okupa batzea, ez da ezer pasatzen, ikuste duzu, eta izu 3. besorik atera, azalain kolora berdin dago, jazta, seki kafe bat hartu, eta... Gainera, edabideetan agertzen den okupa horietako bat, justo. Bai, baten batekin horrela zehatu denean, eta egin dugu horrez. Baina ez horietakoak, ez? Osea, besteren bat. Eta zaurian sartu dugu, eta azkenean, barrezka, horrek ere laguntzen duelako, agertzen zaizunean, 50 piko urteko gizon bat esaten, baina okupa naiz, eta hoentxe enteratu naiz. Ostia, horrek ere, bere lan egiten du, ez? Eta gero asko alokairuetan eta bereziki guk ere alokairuetan arazo handia dago, ez? Azkenean abusuzko kontratuak, fidantzen ez bueltatzea, horrelakoak ere asko gertatzen dira eta gure lana bai da formatzea. Eta gero, horrelako enpresa potenteak, ez? Ikiezinen enpresa potenteak jendearen kontra datozenean, bai ahalduntze prozesu bat ematea epaitegietan. Osea, horren arrotz eta horren bortitz izan daitezken eremuetan, azkenean horra jendea beldurtuta dijoa, eta badijoa, zeo zer gaizki egin dut zera horrekin. Eta orduan gure lana bai saiatzen dela de, legea, justizia. Guazen hortik abiatzera, eta ez duzu ordaindu alokairua, baina ez zer pasatzen. Gu beti esaten dugu, normalean etxebizitzaren inguruan egiten diren gauza gehienak legalak dira. Eta hor dago arazoa. Jakina badagoela bide judizialitik zenbait gauzak irabazteko eta hori da baztertu behar, baina normalean abusu horiek legalak dira. Gehiagizko sistema batean bizi garelako, non merkatuak mugak ez dituen eta nahi duena egin dezaken. Orduan, hor dago arazoa. Eta orduan, arazoa hor dagoen bitartean, alde honetatik antolatzea besterik ez zaigu geratzen. Presionatzeko, fabrika batean egiten dugun bezala. Soldata bat igotzea ez da ilegala, baina borrokatu behar da. Irabazi horiek, igoera horiek eskuratzeko. Eta kasu honetan, modu kolektiboan egin ezkero, errexagoa da, zure jabearekin negoziatzea kontratu bat edo alokairuzko zifra zehatz bat zuk eskuragarri izan dezakezuna bakarrik baldin bazoaz baino, ezta. Eta kontuz, ze formula horrekin erreala da epaitegietan ere irabaztea. Ze zibiletik dijoazenean askotan akordioak lor daitezke epaitegietatik kanpo eta bertan bera utzi eman. Osea, horregatik da gakoa hori. Bideak dira. Dena den, bideak, arazoa konponduko ez dituzten bideak dira. Arazoa, benetako arazoa, konpontzea ez dago gure esku. Baina eskubidea dugu, arazoa konpontzeko bideak irekitzen ez diren bitartean, gutxienez borrokatzea. Eta defenditzea, gure interesak, ez da? Bideo horiek bilatu beharko ditugu antolakuntza kolektiboan eta mezu horrekin geratuko gara, eskerrik asko bioi gaurkoan gurekin izateagatik. Eskerrik asko zui. Aterpean topatuko gara berriz. Kuriosoa da okupak okupa ez direlaz jabetzea. Bi gauzaren erakusle da hau, alde batetik okupazioaren kriminalizazioarena. Okupak maltzurrak dira. Beste alde batetik, klase kontzientzia ez darena. Okupen errealitatearen gandik oso urrun nago. Bi gauzak komunikabideetan ikusi eta sinestu ditugu. Bada garaia antolakuntzaren botere kolektiboan sinesteko.